30 urte baino gutxiago dituzu eta artikuluak idaztea gustoko duzu? Hau da zure aukera. Zu zeu orainkariak, Azkue Fundazioaren laguntzaz, hilabete bakoitzan 150 euroko saria emango dio artikulu honen argitaratzen duen gazteari. Horretarako, zure bilatzailean zuzeu.eu idatzi. Parte hartun klikatu. Kontua sortu zure korreoa sartuz. Eta artikulua idatzi ezazu. Eskatzen dugun bakarra zera da. Euskaraz izatea, erabiltzaileen interesekoa eta eztabaida eragilea izatea ahalden neurrian, eta multimedia edo argazkiren bat erabiltzea. Lehiaketaren baldintzak eta informazio gehiago zuzeu.eus/gaztean. Anima zaitez!